Bueno, lehenik eta behin, non zara zu eta nonik edu zara? Bueno, ni Maite Nazkotari naiz, Plazaola partzuergo turistiko kudeatzailea. Plazaolan daukagu naturbide bat, Plazaola naturbidea, eta han azkeneko urtean obra batzuk egin dira, irisgarritasun obrak, eta batez horrego nobe batxe daukagu eskarmentu gehien azken aldia. Bale, lehenbiziko aldera da, pixkat plaza hola sakanautzen maldeako irisgarritasun plan honek edo, ze erronka izaten dituen edo ze uste duzun zentzu hortan. Bueno, erronka handiek, irisgarritasuna, egin die gauzak, baino asko dago egiteko oraindik. Orduan, alde batetik nik uste oso importantea sensibilizazioa, lehenengo fase bezala esango nuke, ze beharrezkoa dugu denak ezagutzea, ze egin dezakegun, bakoitza bere eskuti egin dezakena. Eta alde hortatik, azken hilabetetan adibidez ekitaldi asko egiten ditugu Plazaola partzuergoan irisgarritasun planarekin, ekitaldi horiek barruan dutela plan bat, eta horrek eman digu nolabait ikuspuntu bat, non konturatzen gean zenbat egin dezakegun, zenbat gehiago egin dezakegun, eta hori Plazaola partzuergo bezala, baina enpresarioak egin dezaketen alde, komunikatzean, eta gauza asko die, besterik gabe hori sensibilizazioa, formakuntza, eta dudik gabe gero ere inbertsioak beharko diela, ez? Eta baina dirue gastatu baino lehen gauza asko daude, pauso asko daude aurretik, eta gero sarean lan egiteak ere asko laguntzen digu, zergatzen bare lurrekin, ondoko partzuergoekin, eta dut gabea balak eta dauden pribatuekin. Rasongi. Eta bertzaletik, aukeri buruz zola esan edo, ze aukera uste duzu sortuko dituela implementazio honek? Aukera handiak, ze turismo irisgarriak azkenen ematen duen aukera alde batetik, ekonomikoki norabait publiko gehiago ekarraztera, hori garbi dau, eta hortarako esan dezakegu kondizio irisgarriak jartzen baditugu, jende asko hurbildu daiteke, behin buru da, horre nitxo handi bat dago, lantzeko, eta dudik gabe guretzat, denontzat behar horiek hobetzea ongi etorriko zaizkigu, denok dauzkagu, bai guk edo familiko batek behar horiek dauzkanak, eta bereien nolabait gauz bat gaur egun behar duguna da, denok batera ateratzea, turismoa egitea, eta askotan familia askok ezin dute horieken, ez? Orduan hori izanen da, nolabait sozialki ere, aukera ponitxo. Ergik, eskermela horietz. Zuri.